Kaixo, Garla Liga Santanderreko bildumako iragarkia egingo dugu. Ni Uxuen naiz. Ikar naiz. Nik Idoia naiz. Eta niri naiz. Itxoin, hase baino lehen gauza batzuk esan behar dugu. Albuma 8 euro balio du. Kaxa txikia 6,95 € balio du. Sobre bakoitzak euro bat balio du. Premio noroak 10 euro balio du. Eta beste premio noroak 5 euro balio du. Uxue, guazen kioskora. Bai, eta begiratu behar dugu ea 10 sobre eta alguna dagoen. Bai, begiratuko dugu. Dale, guazen. Kaixo den Mari, daukazue albumeko albumaria? Bai. Eta ere behar dugu kasa txikia. Bai, bueno, markatu bere 10 sobre. Bai. Elbide joan biltegia, albuna eta kaxa txikia bali dago. Torriño, gertasko, eta hatxe. Gertasko, teore gizatzen. Guazen, ikeramaten kasa Sobre. Ireki alguna. Bai, irekiko dira. Hala, lau sobrekatzen dira, eta checklist. Guazen irekitzen. Baina, beste gunean 10 sobre ere zer egin. Bai, joaten naiz gogoen ditu, bai? Horregatik. Kiana torkar, hori, lengo... A ber, zeirik ibiek egin. Bai. Hala, Are hona, niri kartin ezin behar. Jarriko dut. Ya sartu dut. Hala, mira, tortillo balon. Hala, 17 ekipo bukatu ditugu. Eta idoloak. Joan behar gara lagunekin jolastea errepekin. Nola, goazen. Guazen. Bueno, guaz jarriko ditut kartak. Ze ona. Nola. Irabazi dut. Ya está, orain duxetaniko. Irabazi dut.